Lan honen izenburua matrizegintzara autogintzatik hurbilduz da, eta zuen ikaslentzat baliogarria izan aldan material bat sortzen saiatuko naiz, bai? Kasu honetan, matrizegintzara hurbilduko gara, sarreratxo bat egingo dugu, auto baten xaflasko piezak nola ekoizten diren pixkat azalduz, sarrera bat eginez, bai? Hemen ikusten da moduan, sarrera nahiko densoa da, bai, nahiko kompletoa, baina bai, aldi berean nahiko densoa. Orduan zer gertatzen da? Material hau personalizatu egin nahi dudala. Zer dela eta, nire kasuan, ez dakizuen kasuan nola izango den, baina nire kasuan, nire ikasleen ibilbide profesionala bi derdama edo arrama desberdinetan banatzen da, ez? Batzuk diseinurantza jotzen dute eta beste batzuk fabrikaziorantza. Beraz, hautatzeko eskatu diet eta gutxi gora bera klasearen erdi inguru diseinurantza bideratzen da edo diseinu mundua hautatzen du eta beste erdiak fabrikazio mundua. Eta horretarako oraingoan egingo dudana da diseinua hautatu dutenentzako infografia hau personalizatzen saiatuko naiz, bai? Horretarako Canvak errazten didan plantilla bat hautatzen dut, kasu honetan roadmap estiloarekin jarraituko dut, eta saiatuko naiz plantilla honetan oinarrituz infografia hori prestatzen. Dakizuen bezala, zuek irakasleok dakizuen bezala, automoziozko txasiseko eta azaleko piezak, xaflasko piezak lortzeko beharrezkoa ditugu trokelak. Beraz, lehen aipatu nahi izan dudan moduan, trokelak diseinatu egin behar dira edo fabrikatu egin behar dira. Kasu honetan, diseinatuko ditugunez, eta fase horrek zeintzuk diren ikaslei azaltzeko egin dudana da Copiloti eskatu diot eman trokel bat diseinatzeko beharrezkoak diren faseak. Hemen ematen dizkit 9 pausu edo fase desberdin, bai? Baina nik pixkat enaiz gustora geratu eta xafla hitza ez dut aipatu, trokel bat aipatu dut soilik, baina ez dut esan trokel hori zertarako den, eta gainera fase larregi iruditzen zaizkit, bai? Orduan esan pixkat mesua pronterrean, mezu hori zehaztu egin nahi diot pixkatu, hobetu, bai? Orduan esango diot eman automozioko pieza xaflasko piezak lortzeko beharrezkoak diren trokelen diseinu faseak bakoitzaren deskribapen labur bat eginez. Claro, zer gertatu da kasu honetan? Nik nahi nituen baino fase askoz ere gehiago daudela, bai? Eta egin nahi duen infografiarako larregi direla, beraz,
esango diodana da edo eskatuko diodana da gauza berbera, baina laburbildu 7 fasetan edo ataletan mesedez. Hemen hitz klabeak dira automoziozko, xafla, bai, trokela, diseinua eta zenbat ataletan nahi dudan banatzea informazio hori. Ia zer esaten didan. Eta hemen ditut emaitza hauek. Behinko pilotean behar dugun informazioa nahikotzat ematen baldin badugu, pasako ginateke Canva honetan hor daukagun informazioa kopiatu, bai, hemen daukagun informazio hau, testuak kopiatuko genituzke hemen, eta izenburuak euren tokietan kopiatzea izango litzateke hurrengo pausoa. Bai? Vale. Behin hori eginda, bai? Hemen gauza kurioso bat aipatu nahi nuke, Copiloten 6. eta 7. pausoak nik irakasle moduan ez ditudalako konsideratzen diseinuaren barruan, baina ez da kanpo ere, baizik eta beste personalizazio edo taldearekin amankomunean daukagun zerbait. Orduan, eduki hori azken fase honetan osorik itxatzi dut, bai? Guzti hau egin aurretik ziurtatuz prontean adimen artifizial tresna honetan edo tresna honeri eskatu dizkiogun gauzak gure gustora eta gure zehaztasun mailarekin bat datozela ziurtatuz, bai? Orduan, hurrengo fasean ze geratuko litzateke edo ze geratuko litzaidak niri, pixkat guzti hau txukuntzea, titulua jarri eta irudiak bilatzea, bai? Hori izango litzateke hurrengo egingo genuken pausa. Esan bezala, infografia pixkat txukuntzen hasiko gara, hemen tituluak erantzi diot, bai, mugitzen dugu, eta bere letren tamaina txikituko dugu, bai, hemen berdin, soberan zituen marrazkiak eta lerroak eta gustatzen ez zaizkidanak kendu egin ditut eta gustatzen zaizkidanak mantendu, bai? Pixkat. Titulua lerrokatu aldala, bai? Eta orain, hurrengo egin behar duguna da, fase bakoitzari dagokion irudiak nola bilatu azalduko da. Irudiak sortzeko, Gemini adimen artifizialeko Googleen tresna hau erabiliko dut, eta kasu honetan izan dut hemen trokel mota eta kontzeptuen hautaketa, bai, hori nolabait ilustratzeko irudi hau lortu dut, deskargatu dut, bai, deskargatu ondoren kopiatuko dut, bai, eta hementxe itxatziko dut, eta bere tamaina bolatxo honetara nolabait
egokituko dut. Bai? Eta fase guztien irudiak edo ilustrazioak horrela egiten saiatuko naiz. Bideoa ez luzatzearren beste irudiak off the record itxatziko ditut. Hemen dituzue Gemini tresna erabiliz lortu ditudan irudi guztiak, 6 irudi guztira, bai? Egingo dudana da pixkat visualizazioan ikusgarriago edo errazagoa ikusteko bola hauen fondoak kolorez aldatu, bai? Adibidez kasu honetan, hemen kolorea aldatzea egokia iruditzen zait, beste kolore batera, baita hemen ere, beltzaren gainean ez baita oso ondo bereizten, bai, kasu honetan baita ere, hemen errazago bereizten da, bale? Orduan hemen ditut fase desberdinak deskribatuta, bai? Orden batean jarrita eta bere dagokion ilustrazioarekin. Laburbilduz lan honetan zuen gelatan erabiltzeko baliogarria den tresna bat sortu nahi izan dut. Matrizegintza moduloaren barruan, normalean hasieran teoriarekin hasi edo pixkat moduloa kontekstualizatzen joateko, matrizegintzara autogintzaren ingurutik hurbilduz, bai? Auto bat nola eraikitzen den fase desberdina deskribatzen genituen, gero auto baten atal bat nola eraikitzen den deskribatu genuen, eta atal horren fabrikazioan beharrezkoak diren estanpazio trokelak ze funtzio betetzen duten adierazteko, eta nola lortzen diren eta nola eraikitzen diren adierazteko, fase bitan edo atal bitan banatu dugu. Alde batetik diseinua, eta hurrengo materialen ikusiko dugu gauza berbera, trokelen fabrikazioa deskribatuz. Hauxe izan da, atal honetan edo bideo honetan azaldu nahi izan dizuedana.